Industria jarduerak hurbileneko ingurunean duen eragina da udalerrien eta herritarren kezka handietako bat, baita enpresena ere. Batzuetan ez baitituzte behar beste baliabide edo jakintza gai hori hobetzeko. Hortxe oinarritzen da 2005 urtean sorturiko udalerria enpresa ekitaldearen lana. Tartean sarturiko eragileen arteko harremana estutzeko eta koordinatzeko asmoarekin, tokiko agenda 21 esparruan. Udalsaria 21 6. eta 7. kuadernoak eta udalek irekitzeko eta jarduteko lizentziak kudeatu eta izapidetzeko aplikazio informatikoa lantalde horri esker sorturiko lanerako tresnak dira. Aldi berean, tokiko agenda 21 planetan industriaren dimentsioa integratzeko Goierrin eginiko esperientzia pilotua baliagarria izan da, urte hauetan lanerako metodologia zehazteko eremuan bertan. Esperientzia iobek bultzatu du, udalsarea 21 idazkaritza teknikoa den aldetik, eta 18 udalerrik parte hartu dute bertan, baita haietako industria sareko ordezkaritza zabal batek ere, Goieki eskualdeko garapen agentziari esker. Gu bagenekien gure erronka nagusia zala mai berdin batean bai administrazio publikoa, udaletxeak,